gure horrengo gonbidatua telebistan askotan ikusi dugu etxen, eta nere amak ikustezun bakoitzen beti esatezon, gixajo hau, bialiko ote dute etxea, gixajo hau. Beti hortxe, bai, gatazka dute zantokitan, noten zalako antxe, reportero, fin, eta horretik anzatezun amak hori. Ezta, etorri honea, Xavier Madariaga ibili! Hau, Palestina, okerragoa! Askoz okerragoa. Seme alaben klasean, lanbideak ikasten agirea. 4 urte besterik ez dituzte. Eta, klaro, irakasleak bideotxoa eskatu digu, asteko 40 orduak zertan pasatzen ditugun azaltzeko. Claro, astean 40 ordu diela, hori ez diegu momentuz kontatu, bale? Disgustua eramateko denpora beti izango dute. Aitatxo, noaren amaren bideoa ikusi dugu. Gauzak kutxatan sartzen ditu. Zein da lanbidea? Ni puta idea. Baina ez gu eta ez da haiek ere. Baina, klaro, noaren amaren bideoa. Anariren aitatxoren bideoa. Bidatzen aitaren bideoa. Ikusi dituztela esaten dizutenean, badakizu, atzera kontua hasi dela. Eta zu, kazetari izan da, eta egun osoan kamarakin dana grabatzen, nola ez duzu 2 minutuko bideo simpletxoa egingo? Ez. Desesperazioak, alferkeriak, edo ez dakit zerk, baina beti eramaten zaitu horrek azken saiakeratxo bat egitera. Eta inusente aurpegiarekin, senarraren ganazoaz, Urko, bideotxoa noizko? Ze nik uste etxe bakoitzetik bideo bat bidalita, nahikoa izango dela, ezta? Baina, klaro, bere poker aurpegiak eman dizu erantzuna. Ni de palo. Gainera, zer da senarra? Misterio. Tetrabrik pakete bat, edo galleta pakete bat irekitzen, ez daki. Telebista pizten ere, zailtasunak izaten ditu. Baina, ingenierua da. Miraria edo tombolan eman diote titulua, ez dakit. Baina bai, ingenierua da. Eta ze egiten du ingenieru batek? Gureak oraintxe bertan ez dakit oso ondo zer egiten duen. Baina garai batean, esaten zigun, kutxak egiten zituela. Kajoiak. Bai. Holaxe definitzen zuen bere lana. Kablez betetako kutxak egiten zituen. Gure lagunek ere espaldin badakite senarrak zer egiten duen, kuadrilan Chandler esaten diote, gure lagunek ere ezpadakite zer egiten duen, nola hasiko gara azaltzen 4 urteko umeei zein den bere lana. Beraz, lanbideak azaltzeko bideotxoa zeini tokatzen zaio, 2+2=4 kazetariari. Eta ze erantzunkizun, ze imaginau, gure umetxoen klasetik gabilondo bat edo kalaf bat irten behartzela. Ta nire azalpen kutreak atzera botatzen dituela. Xavier, serio hartu eta pentsatu. Zuk zer egiten duzu? Galderak. Baina hori umeek ere egiten dute. Ta askotan guk baino insistentzia gehiagokin. Ze jarriko nituzkenik 2 hauek Urkullu eta Sagarduiren prentsaurreko batean COVID-an kontrako neurriei buruz galdezka. Zergatik, eta horrela ez dakit noiz arte. Orduan, galderak soilik ez. Beste zerbait egin behar dugu. Inguruan gertatzen dena kontatzen dugu. Baina hori ere, mugikor batekin, kutre honekin ere, edo zeinek egin dezakela uste du. Etxe atariko liskarra grabatu, Twitterrera igo, eta listo. Urranditanek baino, diru gehiago eta audientzia gehiago egingo dituzu, seguru. Zezke gu tontuak gara. Orduak sartu ditugu, programa bat prestatzen, ganorazko programa bat prestatzen. Eta gero beste batzuk, dit da trending topic. Zertarako egin nuen nik karrera, zertarako 12 urte korrespontxalian. Pringau bat naiz. En fin, galderak egiten ditugula, inguruan gertatzen dena kontatzen dugula, eta gehiago zer? Gehiago erakutsi zidaten unibertsitatean. Bai. Gainera kazetariok
testu inguruan jartzen ditugu gauzak. Zertarako gero ez dakit oso ondo. Ze, etorriko da gero Victoria Abril bat, edo Miguel Bosé bat. Bai, etorriko dira korona zirkoa hitz egiten, eta ama moderna, alternatiba eta naturista ama ere negazionista egiteko zorian egongo da. Pikutara beraz, etxean duen kazetariak eman dizkion azalpen guztiak. Aizue, konturatzen ari naiz hemen, kazetaritza zer den ulertu behar dutenak, ez diela 4 urteko umetxoak. Ez, irakasleak egindako bideotxoa, mobilakin kazetari direla uste duten Pulitzer horientzat izan behar da. Eta baita gure informazioak eta zurrumurruak, buloak edo feikak maila berean jartzen dituzten horientzat. Guk badugulako ardura, noski. Profesioan zintzotasunez, batez ere zintzotasunez jardunez. Baina ikusleak edo irakurleak ere hasi behar dira. Hasi behartzarete bereizten sasi kazetariak eta kazetariak. Beti mundu hobe baten bila errealitatea azaltzen duten kazetari horiek. Ta hau helduei argi gelditzen bazaigu, ni pozik. Ta alabak jarrai dezala polizia izan nahian, eta semeak piloto de carreras.